Egunon eta ongietorri guztiok. 9. urren honetan, gure fedean hasteko desioarekin, Mariarekin batera Errosario Santuko misterioetan sartu gara. Jesusen bizitzako gertakaritan sakonduko dugu. Izan ere, Nazareteko gazte honek erakusten digu zer esan nahi duen fedea izatea. Gaur, harritokietako Andre Mariaren egunean, Jesusen etorrera nolakoa den ikusiko dugu. Salbatzailearen etorrera, espero ez genuen moduan etorriko da. Neskatxa birjin baten bidez. Misterio honetara irekiz, zutitu eta ekin dezaiogun fede eukaristiari. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Zenideok, ongi etorriak, bienvenidos todos. Bereziki kanpotizatoztenak, egun honetan, eta baitere bertakoei ongi etorria. Ospakizun berezia dugu, ospakizun handia gaur, harritokietako gure amatxoren festa, toki askotan, gure Elizbarrutian, eta baita ere mendikanpo festa hau ospatzen da, baina gukera berezian baitere harritokietako gure amatxori, 9. urrena egin ondoren, nahi diogu festa hau, ospakizun hau, eukaristia ospatzea, eta solemnidadez egiten dugu. Baitere, solemnidade honek, agertzera emateko baitere lagun ditugu, baiz lagunak, Jon Korta, Juan Pablo, eta Miguel Mari. Eskerrak ematen dizkiegu beraiei baitere, hemen izatearren gure artean. Eta ospa dezagun, eukaristia eta presta gaitezen, apaltasunez, gure bihotzak, pekatari garela aitortuz, humildemente reconozcámonos pecadores, imploremos de Dios su misericordia. Jesus jauna, Maria gandik jaio eta gure zenide egin zinen jainkoaren semea. Erruki jauna, erruki
Jesus jauna, gure auleriak ezagutzen eta maitasunez ulertzen dituzun gizonaren semea. Kristo erruki! Jesus jauna, gu guztiokin familia bat bera egiten duzun aitaren lehen semea. Erruki jauna! Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Emaguzu jauna, zeure zerbitzarioi, zerutar graziaren doaina, egizu Maria Virginia doatzuak semea izatea, salbamenaren hasiera izan genuen bezala, bakea sendotzeko bide izan dezagula, Mariaren jaiotzaren ospakizuna. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lectura de la profecía de Miqueas. Esto dice el Señor, y tú, Belén Éfrata, pequeña entre los clanes de Judá, de ti voy a sacar al que ha de gobernar Israel. Sus orígenes son de antaño, de tiempos inmemoriales. Por eso los entregará hasta que dé a luz la que debe dar a luz. El resto de sus hermanos volverá junto con los hijos de Israel. Se mantendrá firme, pastoreará por la fuerza del Señor, con el dominio del nombre del Señor su Dios. Se instalarán, ya que el Señor se hará grande hasta el confín de la tierra. Él mismo será la paz. Palabra de Dios. Osaren poses, gainezka daukat niko
gogoa, salbatzaile dut jangoikoa. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, badakigu berak maite dutenen onerako bideratzen dituela jainkoak gauza guztiak. Bere aurre erabakiz deitu dituenen onerako alegia. Aurrez ezagutu zituenak aukeratu ere egin zituen. Bere semearen irudiko izan zaitezen, eta horrela, semea senideeren askoren artean, lehen seme izan zedin. Aurrez aukeratu zituenak, deitu ere egin zituen. Deituak berriz, zuzentzat hartu, eta zuzentzat hartuak aintzaz bete. Jaunak esana. Zuekin Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik La generación de Jesucristo fue de esta manera. María, su madre, estaba desposada con José y antes de vivir juntos, resultó que ella esperaba un hijo por obra del Espíritu Santo. José, su esposo,
como era justo y no quería difamarla, decidió repudiarla en privado. Pero apenas había tomado esta resolución, se le apareció en sueños un ángel del Señor que le dijo: José, hijo de David, no temas acoger a María, tu mujer, porque la criatura que hay en ella viene del Espíritu Santo. Dará a luz un hijo, y tú le pondrás por nombre Jesús, porque él salvará a su pueblo de sus pecados. Todo esto sucedió para que se cumpliese lo que había dicho el Señor por medio del profeta. Mirad, la Virgen concebirá y dará a luz un hijo, y le pondrán por nombre Emmanuel, que significa Dios con nosotros. Palabra de Dios. Zumaian maiteak, berezia da ona itzultzea, egun hontan, zuen artera, etxera, harritokietako gure amaren estaburu hau elkarrekin bizitzeko, elkarrekin ospatzeko, eta gu geana, humiltasunez, bere aurren jartzeko, eta behagandik, bere eskuetatik, Jesus jasotzeko berriro. Eskerrik asko, Pedro, gonbidapenagatik. Hemos escuchado la manera en la que José y María aprendieron una cosa que todos nosotros estamos llamados a aprender, a vivir, a experimentar. Algo que no es obvio, no es para nada evidente. Aprender el modo en el que Cristo entra en el mundo, la manera en la que Dios entra y actúa en nuestra vida, en tu vida. El punto de partida es y siempre será algo inesperado, no te lo esperas, una variación drástica en tu vida, una sorpresa. Gure jangoikok lan egiteko modua dauka, misterio txuki. Neskalagun zoragarria aurkitu duzu, Maria. Ezkontzarako planak egiten ari zarete, ofizialkia konpromesua hartu dezue, legalkia ezkonduta zaudete, eta bapatean, bum. Todo va bien hasta que llega lo absurdo en la vida, lo que no te esperas. Ella está embarazada, María está embarazada. José, su esposo, era un hombre justo, pero no quería acusarla públicamente. Dice San Mateo, el evangelista, que Jesús era un hombre justo. Israeldar batek norbait zuzena dara esaten duenean, ez du esan nahi pertsona koherentea dala baita ere, baizik eta norbait zuzena da Israelen, Moisesen legea betetzen baldin badu. El justo es quien cumple la ley de Moisés. Y una ley que no es abstracta, en este caso es dolorosamente concreta. Voy a leer lo que dice la ley de Moisés sobre este punto, sobre lo que le ha pasado a María. Si se descubre que la joven no era virgen en el matrimonio, sacarán a la joven a la puerta de la casa paterna y los hombres de la ciudad la lapidarán hasta que muera. Madre mía, hau da Josek egin beharko lukeena zuzena izango balitz, Moisesen legea beteko balu, baina ez du egiten. ¿Por qué no? ¿Por qué no hace esto José? Gizon fededuna da, José, zintzoa, zangoikoari leiala, baina neska honen asuntoan, zeo zerk ez dio kuadratzen, ez du ulertzen. Zergatik ez, bazuk imaginatu, Nazareteko Mariak, neska honek, sortzez garbiak, zuri begietara begiratu, zuzenean, eta esaten dizula, haurdun nago, Espíritu Santuaren egitez. María y José se conocían desde pequeños. Nazaret era un pueblo pequeño, no habría más de 100 familias en este pueblecito. Se conocerían primero en grupo,
Luego le cortejaría José a María según las costumbres de aquella época, se enamorarían. Luego las familias se pondrían de acuerdo, como lo hacían entonces. Zenbat ordu elkarrekin egongo ziren hitz egiten. Bere ezkon bizitzari buruz, etorkizunari buruz, bere familiai buruz, ametsei buruz, zenbat aldiz errezatuko zuten elkarrekin Josek eta Mariak. Y de repente un día viene María y te suelta esto. Te mira, te lo dice y no baja la mirada luego. La sigue ahí, la mantiene ahí la mirada, fijo en tus ojos. Pentsatu nola begiratuko zuen Nazareteko María, cómo miraría María de Nazaret, cómo hablaba, tono de su voz, su postura corporal. ¿Qué transmitía esta chica con su mirada, con su cuerpo? ¿Una mentira o serenidad, verdad? Transmitía paz, transmitía serenidad. Es la llena de gracia, María. Nik ustet, Josein ezala kapaza izan, Mariataz gaizki pentsatzeko ezan kapaza izan. Y por eso no pudo acusarla públicamente ante todos. Baina Josek beldurre dauke, tiene miedo, José. Eta orduan aingeruak ametsetan hitz egingo dio. José, ez beldurrik izan. José, hijo de David, no temas acoger a María, tu esposa, a tu mujer. José era un hombre profundo. Un hombre, estamos hablando de algo que sucedió, que sucede en la vida interior de José, en ese lugar donde solo entra el Espíritu Santo que está en nosotros. Dios le habla a José ahí, en su corazón, como habló a tanta gente antes que él y como habla ahora también, hoy en día. José era un hombre de Dios y ahí le habla a Dios. El Espíritu Santo desatendió a ingeruak. Ez beldurrik izan, Maria zure emazte hartzeko, aurra Espíritu Santoagantik baitator. Josek badaki eta ondo daki, aingeroa sinisteak eta Maria sinisteak zer ekarriko dion, zer esan nahi dion, baki sinisten badio Mariari, zeozer ikaragarria hundian sartuko dela, zeozer bea baina hundiago den zeozertan sartuko dela, ser el padre del Mesías, ser el padre, educar a la persona más importante de la historia que haya nacido jamás. José sintió temor, es humano, sintió temor, miedo, porque bien sabía que cuando Dios entra en tu vida, cuando decides arriesgar por Él, fiarte de Él, en ese momento de inesperado que a todos nos llega, vivirás cosas grandes, preciosas, pero perderás el control del volante, ya no lo llevas tú, lo lleva Dios. Hola izan zen, así fue, de hecho, sucedió. Vivieron cosas muy serias, José, María y Jesús. Tendrán que escaparse de un pirado como Herodes. Egiptora ihes egingo dute, arriskoan egongo dira, eta gero Nazaretea joango dira, ezkutatzea. Tener miedo de la grandeza, sentir temor de hacer cosas grandes en la vida. Saber que Dios está contigo, baina kapaza ez zehala izango pentsatzea. No pensar bien de ti mismo, de tu historia, de lo que te pasa. Esto fue la disyuntiva que vivieron María en la Anunciación y José, también en este momento. No acoger ese momento con fe como el camino que Dios ha pensado para mí, para entrar en algo bello, la belleza en mi vida. Zenbat gazte dutela bere burua onartzen, cuantos jóvenes que querrían ser distintos, que igual se desprecian, cuántos matrimonios que han perdido la ilusión,
que ya no creen que sea posible volver a esa belleza que soñaron, que pensaron. Cuántos ancianos que ante lo desconocido, ante el paso más importante de su vida, sienten tristeza o miedo. Harritokietako gure amaren festaburu hontan, Jaungoikook, gutako bakoitzari zeozer handia eta importantea esaten digu. Dios te conoce y sabe algo de ti y de la situación que estás viviendo que tú no ves, que tú no conoces. Estés en la situación en la que estés, tengas la edad que tengas, no te das cuenta de cuánto bien pasa por nuestras manos, del bien que se puede hacer y vivir en aquello que nos ha tocado, en la providencia de Dios. Agian dudak izan itzakegu, edo beldurra, Josek izan zuen bezala eta Mariak ere izan zuen. María, no temas María, le dijo el ángel, y también a José, no temas José, no tengas miedo porque no has entendido quién eres ante Dios, hijo de David, entra en tu grandeza. Lo que estás viviendo, zu bizitzena izeana, zuk uste baino askoz importantegoa da. Aingeruak ez dio hau Joseri edo Mariari bakarrik esaten, baita guri ere, gaurko egun hontan. Mariak eta Josek hipotesi ederrenari obeditu zioten, eta jarraitu zioten, pedez. Eta no se equivocaron, asmatu zuten. Eskadiza egun Jaungoikoari, Harritokietako gure ama Birjinaren egun hontan, beha da guztiz ederra, Jainkoaren edertasunean sinetsi zuelako, eta Jaungoikoak beretzako nahi izan zuen edertasunean sinetsi zuelako. Mariantzako egia dena, guretzako ere egia da. Hala izan bedi. Eta deno batera aitor dezagun gure sinismena. Sinisten dut Jaungoiko aita guztidun zeru lurren egilea, sinisten dutaren seme bakarra Jesukristo gure Jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Birjinagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta Jainko aita guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Harritokietako Andre Maria ospatzen dugularik, zuzen diezaizkiogun gure otoitzak, beraren gandik jaiotako zuzentasun eguzkiari, Jesus gure Jaunari. Eliza elkartearen alde. Mariak eutsi dezaiola sinismen sendoan,
berri ona gizon emakume guztiei hots egiten. Eska dezaiogun jaunari. Por las víctimas y afectados por la pandemia, por los enfermos, por las personas de riesgo, por los ancianos que viven solos o en residencias, por los difuntos y sus familias, por todos los niños y las familias al inicio de este nuevo curso. Que el Dios de la vida nos dé a todos consuelo, fortaleza y esperanza. Roguemos al Señor. Sufritzen ari diren familien alde. Gure familiek Mariaren hurbiltasuna senti dezatela eta sinismen berrituari adorea. Egigun otoitz. Por los que rezan por nosotros, por los que recordamos en nuestras oraciones, por el eterno descanso de nuestros fieles difuntos. Roguemos al Señor. Jainko jauna, Maria Virginia aukeratu zenuen salbatzailearen ama izateko, entzun gure otoitzak eta egizu Andre Mariaren ereduari jarraituz, jar dezagula zugan gure itxaropena eta iritsi dezagula eskatu dizuguna. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Pequeño aviso, simplemente no estamos mucha gente, hace mucho calor, si hay alguien que se agobia con la mascarilla, manteniendo un poquito la distancia, se puede quitar la mascarilla, siempre manteniendo esa distancia, y cuando cantamos pues la ponemos, pero podemos un poco desagobiarnos también, para que no paséis ningún agobio nadie.
Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Emaguzu jauna, zure seme bakarraren gizatasunak lagundi ezaigula jauna, Virginiagandik jaiotzean, amaren osotasuna gutxitu ez baizi zagaratu zuenak, geure bekatu gutzu guztietatik libra gaitzan, eta gure opari gai hau zure gogoko egin dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bilotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, zu gorestea, egoki eta zuzen zuri biziaren eta alaitasunaren iturrizaren aita guzti zantu horri eskerrak ematea. Zuk historiaren azken aldi honetan agertu nahi izan diguzu, aspaldiko mendeetatik eskutuan zegoen misterioa. Honela mundu guztiak berriro bizia lortu eta itxaropena eskura zezan. Adan berria den Kristogan eta Eba berria den Mariagan, zure Elizaren misterioa ageri da, gizadi berrerosiaren lehen fruitua. Doain harrigarri honi esker, izadi osoak, Espiritu Santuak indarturik, betiko paskorako bidea hartzen du berriro. Horregaitik, guk aingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu aho batez kantari.
Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, tunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Inazio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eukaristia honetan, gure zenide hauek ditugun gogoan bereziki. Txapartegi Elosua familikoak, Zasiain Manterola familikoak, Frantzisko, Manzizidor Aizpurua familiakoak, Ana eta Manolo, Zubimendi Martikorena familikoak, Murillo Duran familikoak, Patxi eta Javier, Ubigai Manzizidor familikoak, Martija Manzizidor familikoak, Jesus, Javier eta Jose Ramon, Luis Apaiza, Rosa Mari eta Keperin, Maritxu eta Lauri, Miguel, Etxabe Aristondo familikoak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren gu guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatxuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitarte. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko, aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe kanta dezagun. Gure alta, zeruetan,
Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea koste eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi, Señor, zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko naiz. Jaun hartu nahi duenak zutik gera daiteke, quien quiera comulgar que permanezca de pie. Gero ondoren, boltza pasako deu koleta jasotzeko parrokiko beharregatik. Después se pasará la bolsa para recoger la colecta con motivo para reponer un poquito las obras.
Egin dezagun otoitz. Postu bedi jauna, jaunartze honen bidez, indartu duzun zeure Eliza. Emaiozu post betea Maria Virginia doatzuaren jaiotegun honetan, salbamenaren itxaropena eta egun zentia ekarri baitzion jaiotza horrek munduari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ohar bat, irteerak egingo ditugu banan-banan atzeko atetik hasita eta neurria zaitzen mesedez. Eskerrik asko. Eta bedinkapena eman aurretikan, denoi eskerrona eman, Beheko plaza koruari, eskerrik asko, baita ere, harritokietako bederatzeruna egin dugu, harritokietan gaur ere bederatzietan onbeza ospatu dugu, eta baita ere eskerrona ematean ikonuke harritokietaz arduratzen diren pertsona guztiei, Maribi, Meabe eta handabiltzan pertsona guztiei urte guztian zehar ura bazaintzen, eskerronekoa da, Santakarako etxekoei baita, bere zabaldu eta ireki egiten dute ermita, eta horrela zabalik daukagu baita ere urtean zehar, eskerrona beraiei. Baita ere eskerrona guztioi eta baita ere etorri zaten apaizoi. Ez direnak etorri ezin izan dutelako, unaik esaten zian adibidez, haian bere festa, Ama Birjinaren festa zeukala, eta ezin zula etorri, eskerrik asko. Jon, Juan Pablo, zure hitze gaitikane bai, Miguel Mari, hemen urte guztian zaude gurekin, eta guztioi. Eta orain bukatzen dugu Ama Birjinari abestuz, gero aterako gea apaizok, saludatzea, eta atean daukazue urteko kalendarioa. Elizbarrutitik kalendarioa bidaltzen digute, nahi duenak hartu dezake, kalendario bat, eta gero baita ere Fatimarako peregrinazioaren informazio ere badaukazue hor, norbaitek nahi baldin badugun, 18tik 22 Fatimako peregrinazioa badago Elizbarrutitikan. Jaso dezazue, orain bedinkapena, eta egun ona izan dezazuela. Barkatu, eta baita ere zorionak harritsu eta harri guztiei. Baita ere koro eta izaskun eta arrate, gaur metzona asko ospatzen dute, eta bihar arantzazu, orduan, zorionak denoi, eta baita ere internetez edo telebistaz ikusten gaituztenei ere, zoriona denei. Jauna zuekin Beinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.